Kaixo, itxaso pauga ganaz eta arrasateko Olgeta jolaserako baliabide zerbitzutik etxen dotzuet berba. Gaurko honetan, kontuz azerixe dator mai jolasa orkestu gura dotzuet. 4 urtetik aurrerako jokalari xendako mai joku bat da, eta 2 pertsona eta 6 pertsonen artean jolastu genken jolasa da. Jolasian hasi aurretik, kaja zabaldu, jolasan edukidana atara eta jolaserako taula eta edukidanak prestatu ingo ditugu. Dagoeneko kontuz azerixe dator mai jolaserako edukidana atara eta jolaserako prestatu dugu, eta ikusten duzuen moren jolas taula bada, bai? Kasu honetan jolas taula hau oiotei bada, bai? Badauko oioteira doian bidie, eta bide horretan elementu importante bat dauko, azerixe. Bai? Badauko jolaserako dado bat, gero ikusiko ditugu ze alde eta ze ekintza adierazten dituen, eta gero dauko oiotei bat. Oiotei hau 6 oiokin dau osatute, hau da, 6 jokalarik jolastu genkela adierazten dau, eta oio bakoitzak badauko egurrezko 4 arrautza. Kasu honetan, prestatu dut 4 jokalari izango bagitzake moduan, eta horregatik zerrin jot. 6 oioi 4 arrautza ipini birren, 4 bakarrik ipini. Kasu honetan, esan dututen moruan, jolaserako 4 pertsona gongo bagitzake moruan prestatu dut taula, eta orduan, sobran geratu dien arrautzak, hemen oialezko saku honetan, sartu ditut, eta honek jolasetik aparte itxiko ditugu, gorden goitzugu. Eta azkenik badauko weberak, ero arrautza kartoiek izango baleak moruan, arrautzatxo honek ipintzeko euskarrexek, bai? Dauz 4. Horrek ez dago esan gure jokalari bakoitzak badaukela beri, hau da. Arrautza ontzi honek ero izango di, danak, danonak. Jolasan edukisa ben ja prest daukoela, azalduko dut jolasan dinamikia eta helburua zeintan. Jolas hau, jolas kooperatiboa bada, eta danok helburu berdinan inguruan iliko gara elkarlanean, bai? Azken finean, jolas honen helburue da, azeri bihurritxo hau oioteira heldu baino lehen hau, oiote izenda zen alde batetik arrautza eta bestetik oiuek salbu ipintie. Jakin jogu jolas honen helburua zein dan, eta nola jolasten dan komeni jaku jakitxie. Txandaka jolastuko da, erlojuen horratzen norantzkoen, eta jokalari gaztien hasiko da dadua botaten. Txanda bakoitzean, jokalari batek horixe da inbidauen lehenengo eta behin dadua bota. Ta daduan agertuko dan, marrazki edo ikurran arabera, ekintza bat edo beste inbarko dau. Eta ekintza hori, berak erabaki aldau, edo eta taldean adostutako izen leike, ze akordetan sarien moruen, helburu bakarra, hau da danok, helburu bakarran kontra edo helburu bakarran alde inbarko dugu lan. Jokalari batek dadua bota eta bertan arrautza bat agerketan baldin bada, jokalari horrek aukeratuko dau. Oioteiko ze oiori kenduko zan arrautza bat eta nun ipiniko dauen. Urrengo jokalarixek dadue bota eta daduen azerixe agerketan baldin bada, jokalari horrek zalantzabarik azerixe hartu eta pauso bat aurreratu beharko dau oiote irintz. Kontu zibilibiko gare horrekin. Beste jokalari batek dadue jaurti eta bertan 2 arrautza agertzen baldin badie, jokalari horrek aukeratuko du ze oioi kendukotzan 2 arrautza. Baina adi, ezin jako oio batei arrautza bat kendu eta beste batei kendu. Derrigorrien aukeratzen duen oio horrei kendu biko jako 2 arrautza. Pentsa, arek erabakiten dagoela, honetxei. Eta 2 arrautza horrek kendu eta barriro ipiniko dau arrautzak eusteko ontzitxo honetan. Eta daduen azkenengo aukerie oiua izango da. Zer gertatzen da oiua agertzen danean? Horrek esan gure oiu bat ipini genkela azeritxik salbu. Baina horretarako baldintza bat bete behar dau. Oio horrek ezin leike arrautzarik euki. Orduan, ikusten duzuen moruen, oiuek salbeti da helburu azerixe oioteira heldu baino lehenau, baina horretarako lehengo arrautza danak batut egon bidie. Hau da, oio hau ezin geike salbau, hemen arrautza daukelako. Hau besta. Baina, imaginau, oio honek arrautzaik ez daukola eta daduen oiu etokau jakule. Oio hau,
oioetaitik atarako gonke eta lumatxo hauen arrastu bakarreto pauko loke azerixak. Hauxe da kontuz azerixe dator jolasan dinamikia, kusten dozun moruan baserretxarrai lagundu bitzeu arrautzak eta oiuek babesien ipintzen, bestela azerixe aiegetan baldin bada tripekada ederra ingo dago eta.